Nik batzen naiz etorri ginean azterketa itea, hemen Andoaingo erredakzioan bukaeran holako elkarrizketa pertsonal bat edo intzigutela. Eta elkarrizketa hortan ite ziguten galderetako bazan zergatik nahi genuen hemen lan hain, ez? Eta momentuan okurritu zitzaiten arrazoi bakarra eta honena zan banik euskarazko komunikabide batean lan nahi detelako, ez? Bai, egia da gaina, azkenen da ikasketa oso personalizatua da azkenen. Osea, dauzkazu kasi sailean lau lagun baldin badie, hiru tutore dauzkazu zure gainean, zure testu zuzentzen nahi dianak, esan ez ze zuzendu behar dan. Oraindik askotan irudipena dakat, ez? Urteak pasatzen dira, baina alare egunero tokatzea da zerbait berria, etengabe egokitu behar zain informazio berri hortara, eta orduan horrek behartzen zaitu ere etengabeko prozesu baten barruan bizitzea. Gaur egun, nerekin batea bekadun hasi zian talde hortatik, batzuk hemen daude, beste batzuk nik irratia piztutakoan irratian entzuten ditut, beste batzuk telebista piztutakoan telebistan entzuten ditut, beste batzuk sare sozialetan ikusten dute aidiala lanean, denak ez dira kazetaritzan ari, batzuk beste bide batzutatik ere jarraitu dute, baina bai nik uste tate bat izan dela, eta hemendik pasadian gehienek esango dutela berria eskola bat bai izan dela eta ate bat ere izan dela behientzat, ez da. Uste enpresa honek jende gazteek konfiantza handia ematen diola, eta guk hori ustez esperimentatu daula, nik behintzat bai, ni 21 urtekin sartu nintzen mundua sailean eta hasieratik ardura handiak eman zizkidaten gai jakin batzuk urritzeko, baita ere tokian bertatik, ba, bidaiakin alizateko, Eskoziko referenduma dela edo Katalunia dela. Gaztei konfiantza emateaz gain nik uste importantea dela datozkigun gazte horiei entzutea. Piskat ze kezka dazkaten, nola ikusten duten berria, nola ikusten duten komunikabideak, azkenen guretzat oso importantea dalako jende berria etortzea honea, odol berria dalako, ideia freskoak dialako, eta guri ere honiten digulako pixka bat gure mundu honetatik atera, eta pixkat jende berria etorria dela, eta gure ikasteko gaude.